Guztioi, egon naiz berriro, pilatesko monitorea eta horren kontan eraliko goma eseita zauten bitartean arekita batzuk egiteko. Vale, eseita zautenean, nahi zuten bezala, hankak luze edo pixka bat flexionatuta, bai? Luze edo flexionatuta, nahi zuten bezala. Gomari gabe ere egin daiteke modu berdinean. Bizkarra zuzen, eskuak sorbalen parean goma eusten eta besoa luze. Hartu arranzela saizurretikan, botatzean ungora gorputzara baten atzeraka, pixka bat, vale? Poliki, eta arrantzartzerakoan guten gara aurreraka. Bizkarra zuzetzen, burua altxatzen. Berri berdin aurreman saitzen gara pixka bat gehiago atzeraka eramaten, baina apoietu gabe bizkarra lurrean. Horren, atzeraka eramateakoan, kontuz, lumbarrekin, bai? Gogortu behar zuten dosabela, lumbarra babesteko. Vale? Oin arte, besoak eukien zute geldirik. Ba, hasiko gara, mugitzen, bai? Lehenengo bialditan, luzatzen alde batera. Lehenengo arnaz botatzean makurtu burua bere bilu bizkarra, eta gutizate, goma zabaltzen, estiratzen. Alde batera, arnaz hartzen berriz, itxi, poliki, eta jun bizkarra zuzentzen, burua altxatzen. Bestaldera berdina, zabaldu eliketa gehien, eta hirugarrenean, bia batera. Arnaz hartzen itxi, jun bizkarra zuzentzen, luzatzen, burua altxatzen, bale? Orduan, enezako pixka zailagoa, bai? Saituko gara, hurrengoan, alik eta denbora gehien irauten. Arnasa botatzen dugun bitarten ahotikan. Oain dugun bezala, hartu arnasa lasai, botatzen makurtu gura bere bilu bizkarra, vale? Aguantatu bizkarra lurretik gertu, eta mantenduko dugu besoa pixka tirikita. Gogortu ondo sabela, botak azuten ere guztia, zinu zuten gehiago arnas hartzen junisten besoak, gorputza aurreak eramaten, buru altxatzen bizkarra zuzentzen, vale? Iten zute pare bat aletan. Sailkera bakoitzaren artean, mutzi tarte txiki bat atxen hartzeko, bai? Aldatuko garriketa ez. Urre balian, oinetara, eraman, bai? Oinetan ezkago, goma. Orduan, jugera, bizkarra biratzen. Leheneko alde bat, eta gero bestera. Adibidez, hasiko eskubiarekin. Arnasa botatzean, gozate, bizkarra biratzen, burua mugitzen, eta ukondo atzeraka eramaten, mantenduta besoa flexionatuta. Arnasa hartzen berriz, luzatzen, besoa, lasaitzen eskua, burua aurreak eramaten, bizkarra biratzen, bestalera berdina, guten gara txandakatzen. Bi aldiz gehiago, eramateakon ukondo atzeraka, bizkarra pixka biratzean ere, eraman pixka gorputza atzeraka. Gogortuta hori bai, sabela. Lehen osen dugu bezala, lumbarra besteko, beste baki azkenekua. Vale. Urre balian, hankak tolestu, egu beste ariketa bat, azkenekua. Bai? Utzi behar zute tarte txiki bat, bularra eta belaunen artean, vale? Oain bezala asieko goran edo mugimenduan zabetenean. Bolita bat bezala jungo gara mugitzen gorputza aurreaka eta atzeraka. Bizkarra zuzendu, oinek airean, hartu arrantzela sai, eta botatzen jungo gara atzeraka, poliki burua apoiatu gabe, eta gero aurreraka, bai? Berriro berdina, hartu arrantzela sai zurrutikan, botatzen makurtu gura bere bilu bizkarra, atzeraka goaz, eta gero aurreraka. Mugen arnasa botatzen, eta etzultzerakoan esereko gorera, ezin baduzute oinak aira mantendu, jaitsi lurrera. Eta berri altxa, bizkarra zuzendu, arnasa botatzen atzera, burua apoiatu gabe, eta gero aurreraka. Bai? Beste da jazkinekoa. Eta arrekeda honekin, bukatzen dugu. Rexko.